interpretazio onenari, bat koreografia onenari, eta beste bat mozorro onenari, bale? Orduan, Oiane Zabalak emango dau interpretazio onenari lehenengo saria, bale? Interpretazio onenari saria da Zilarra taldean dago. Bueno, bigarren sarisa. Yo no que vamos a dar. Bueno, coreografía onenari sarisa da Elegante taldean dago. Bueno, eta azkeneko sarisa, mozorro onenari. Emango da udazkene, entzunako. Mozorro onenari sarisa. Irabazi dago. Teletabi taldia.